Bai. Bueno, egunon eta lehenik eta behin eskertu gaurko agerraldira etortzeagatik. Gaur hemen bildu gara EH Bildurekin osasun mailan kolaboratu duten lan eremu desberdinetako aditu, aritu eta kideak, batzuk EH Bildukoak direnak, beste batzuk EH Bildukoak ez izan arren prest agertu direnak laguntzeko eta batez ere osasun sistema publikoa hobetzeko. Batzuk ezin izan dute etorri, baina saiatu garena da prozesuaren balantzea partekatzen gaur zuekin partekatu nahi duguna. Beraz, hasteko egin nahi duguna da eskertu gurei laguntzeko prest eta laguntzen egon diren beraien denbora eman diguten kide aditu eta arituei, batez ere prest egon direlako osasun sistema publikoaren egoera hobetzeko eta osakidetzako egoera iraultzeko. Eurak gabe ezinezkoa izango zen egin ditugun proposamen guztiak lantzea, zeren zalantza gabe EH Bilduren ekarpena handia izan da. Proposamen asko egin ditugu, proposamen guzti horiek dokumento baten jaso ditugu. Dokumento honetan jaso ditugu ere prozesutik kanpo geratu diren beste lan eremu batzuetako proposamenak, beste batzuetakoak ez dugu denborarik izan, baina dokumentu bizi gisa konsideratzen dugu eta orain, osatzen joango garena, eragile desberdinekin partekatzen joango garena, ekarpena jasotzeko eta kritikak eta jasotzeko ere. Zeren saiatu gara prozesu osoan zehar gardentasunez jokatzen, diagnostikotik hasita eta orain ere gardentasunez jokatzen jarraituko dugu. Eta hori esan da, eta balantzarekin hasteko esan behar dugu ez gaudela itun baten aurrean. Naiz eta tematzen diren ituna deitzen. Ez da kasualitatea, hasiera-hasieratik lanerako espazioa den osasun mailari Euskadiko osasun ituna deitzea. Baina hemen ez dago akordio bat. Orain itxi berri den fase horretan, 3 etapa izan dituen fase horretan, adostasunak daude, desadostasunak daude, baina batez ere dagoena da hobetzeko tarte handi bat, tarte handia, metodologikoki gardentasunari dagokionean, eta elkarlanerako gobernantzari dagokionean ere. Gainera, Osakidetzako mahai sektorialeko ordezkaritza guztia kanpo geratu denean, zer pentsatu arazi eta batez ere autokritika eta hobekuntzarako tartea irekitzera beharko luke gobernua. Berplanteamendu bat eginez. Eta hori da hain zuzen gobernuari eskatu nahi dioguna egin diren akatsetatik ikasteko. Prozesu osoan zehar gaizki egin diren gauzak, ondo egin diren gauzak identifikatzea, akordio eta desadostasunekin batera, eragile guztiekin partekatuz, aurrera begira, lanean jarraitzeko behar dan bezala, herritarrekin hartutako konpromisoa modu eraginkorrean erantzun ahal izateko. Ez dakit zer nolako argazkiak bilatzen ibili beharrean, edo argazkia lortzea helburu hutzak baztertuz, prozesuaren irakurketa sesgatu eta tranpatiak alboratuz, konfidantzazko lanerako espazioak eraiki ahal izateko. Guk hasieratik esan genuen, EH Bilduk hasieratik esan zuen, osasun sistema publikoa hobetzeko dugun konpromisoa betetzeko, lan espazio guztietan egongo ginala, eta beraz, osasun mailan ere parte hartuko genuela. Eta horrela erabaki genuen. Naiz eta ikusten genuen ere mahai hori instrumentalizatzeko arriskua hor zegoela. Eta horregatik ere, fase honen itxieran, itunari ezezkoa eman diogun arren, mailan lanean jarraitzeko konpromisoa hartu dugu, garbi dugulako herritarrekin dugun konpromisoa beteko dugula, izan osasun mailan, legebiltzarrean edo dauden egon daitezken foro desberdinetan. Hala ere, naiz eta prozesu osoan zehar, osaera bertatik, mailaren osaera bertatik gabeziak egon diren, argi dugu osasun maila aberasgarria izan dela, asko ikasi dugula, eragile desberdinekin, ekarpenak partekatzeko aukera izan dugula, eta horregatik nabarmendu nahi dugu eta balorean jarri nahi dugu EH Bilduk egin duen lana.
gure onena eman dugu, zalantza gabe, ez genuen argazkia bilatzen, eta gure konpromisoa zen osasun sistema publikoa indartzea, Osakidetzak duen egoera iraultzea. Eta egin dugun lan horri esker, hainbat dokumentuetan, hainbat proposamen txertatzea lortu ditugu, eta batzuk aipatu nahiko nituzke. Adibidez, lehen arretan lortu dugu lehen arretari autonomia operatiboa eta kudeaketa gaitasun propioa ematea, horretarako aurrekontu espezifikoa izanik, lortu dugu ere arreta integrala bermatzeko diziplinanitzeko ekipoak sortzea lehen arretan, lehen arretan ere lanbide profiletan ratioak definitzea, hauek gure betiko aldarrikapenak izan dira, hainbatetan legebiltzarrean atzera bota dizkigutenak. Kronikoetan, historia klinikoan integratutako balorazio biopsikosozialeko tresna egituratuak ezartzea aldizkako berrikuspenak eginez. Osasun mentalean talde psikoterapia lehenestea eta bultzatzea. Osasun mentalean diziplinanitzeko ekipoetan sakontzea, bertan gizarte langileak sartzeko, psikologo sanitarioak txertatzeko, habilitatzeko, Osakidetzan sarbidea izan dezaten. Osasun mentalean ere sistematikoki ezartze eskuartze komunitarioak garatzea. Begirada osatzea lortu dugu One Health osasun bakarrean, aldaketa klimatikotik haratako aldaketa globalean txertatu ahal izateko eta aldaketa globalaren ikuspegia izateko. Osasunaren prebentzio eta zaintzan lortu dugu osasun publikoko eta osasun administrazioko eskola sortzea jasotzea, hau guretzat elementu importantea zen. Eta etorkizuneko Euskadiko Osasun Publikoko Institutua egitura sendo batez hornituko dela jasotzea, bere gaitasuna areagotzeko, momentu honetan oso ahul dagoelako. Jaso dugu ere immunizazio programa guztiak eta populazio screening programa guztiak osasun publikoaren prebentzio eta zaintzan integratzea. Bizitza amaierako lantaldean lortu dugu heriotza onaren behatokia sortzea jasotzea heriotzaren kalitatea neurtu ahal izateko, orain dela gutxi parlamentuan kontra bozkatu zigutena. Azpiegituretan, azpiegitura berriak egiterakoan langileen eta herritarren iritziak jasotzeko espazioak gaitzea edota Jurretako plataforma logistikorako aurreikusitako ustiapen eredua berriro definitzea profesionalekin batera, gobernantzan, paziente eta erabiltzaileei arreta emateko zerbitzua indartzea, hor helburu oso bat bere ekintzekin lortu dugu jasotzea eta beste hainbat elementu. Eskuzabaltasun osoz jokatu dugu mailan, bertan depositatu ditugu proposamen guztiak, beraz, gobernuak baditu eskura hainbat eta hainbat proposamen, osasun sistema publikoa hobetzeko eta Osakidetzaren egoera iraultzeko. Lehen aipatu dudan bezala, prozesu osoak 3 fase izan ditu, bai. Lehen fasean, diagnostikoko fasean aurrera egitea erabaki genuen, bertan azken urteetan privatizazioarekin loturiko hainbat elementu eta elementuren zenbait datu, zenbait apunte eta zenbait kezka txertatzea lortu genuelako, gero 3. fasean erantzun ahal izateko. Diagnostikoan ere lortu genuen jasotzea, etenik gabeko arretagunen egoeraren kezka, itxarote zerrendena, anbulantzien egoera edo eta osasun publikoaren zuzendaritzaren ahulezia. Helburua genuen azken fasean kezka horiei erantzutea, eta patxadaz eztabaida bat ematea. Hasiera-hasieratik, lehenengo maitik, aipatu genuen guretzat funtsezkoa zela prozesu honetan osasun sistema publikoa indartzeko privatizazioaren gaiari heltzea. Oso argiak izan gara zentzu horretan, prozesu osoan zehar eta mahai guztietan. Eta hau esanda eta bukatzeko eta laburbilduz, uste dugu gaur arte egindako bideak bere fruituak eman dituela, baliagarria izan dela, eta batez ere Jaurlaritzari balio beharko liokela bere akatsetatik ikasteko. Jaurlaritzak eta osasun sailak asko daukate hobetzeko, eta autokritikaren bidez horretan ahalegindu beharko litzateke. Hori izan beharko litzateke bere lehentasuna.
Adostasunak eta desadostasunak kudeatzea guztion bete beharra da eta zentzu horretan EH Bilduk arduraz jokatuko du. Arduraz jokatuko dugu Osakidetzaren etorkizunerako funtsezkoak diren erabakiak hartzerako orduan, arduraz jokatuko dugu eztabaidak modu faltsuan ez ixteko. Eta horretarako, bai osasun mailan, legebiltzarrean eta egon daitezkeen foro guztietan parte hartuko dugu, gure konpromisoa herritarrekin delako eta gure konpromisoa osakidetza publiko batekin, osasun sistema publikoarekin delako. Y como decía en euskera, y ahora lo voy a hacer de manera resumida en castellano, hoy queremos poner en valor desde EH Bildu el trabajo que hemos realizado durante todo el proceso de la Mesa de Salud y la aportación realizada por parte de EH Bildu. Nos hemos dejado la piel. No buscábamos la foto. Nuestro compromiso era con la ciudadanía vasca, nuestro compromiso era con el sistema público de salud, con una Osakidetza pública. Y gracias a ese trabajo, desde EH Bildu, y EH Bildu ha conseguido incorporar muchas de las cuestiones que llevábamos en nuestras propuestas. Pues, por ejemplo, dotar a la atención primaria de autonomía operativa y capacidad de gestión propia, con presupuesto específico para ello. Esto es una reivindicación que llevamos muchos años planteándolo en el Parlamento y que se nos ha rechazado automáticamente. Hemos incorporado también crear equipos multidisciplinares en la atención primaria para favorecer una atención integral, definir ratios en los diferentes perfiles profesionales, implementar herramientas estructuradas de valoración biopsicosocial integradas en la historia clínica. Esto, por ejemplo, está recogida en el documento de pacientes que tienen enfermedades crónicas. Priorizar e impulsar la psicoterapia grupal en salud mental. Profundizar en los equipos multidisciplinares en salud mental, incorporando psicólogas sanitarias y trabajadoras sociales. Nos parece muy importante la habilitación de psicólogas sanitarias en salud mental en Osakidetza. La implantación sistemática de intervenciones comunitarias en salud mental. Hemos conseguido también completar la mirada integrando la salud única One Health en el cambio global, más allá del cambio climático. En prevención y vigilancia de salud hemos conseguido incorporar en el documento crear la Escuela de Salud Pública y de Administración Sanitaria. Nos parece muy importante tener una formación planificada y oficial del sistema público de salud, por eso tener una escuela propia pues es imprescindible. También hemos incorporado que el futuro Instituto de Salud Pública de Euskadi se dotara de una estructura sólida para aumentar su capacidad. También hemos incorporado la integración de todos los programas de inmunización y screening de la población en salud pública. En el grupo de trabajo de cuidados al final de la vida hemos conseguido que se recogiese crear el Observatorio de Final de la Vida. En infraestructuras, habilitar espacios para recoger las opiniones de las trabajadoras y de la ciudadanía en la construcción, cuando se vayan a construir nuevas infraestructuras. Y también redefinir el modelo de explotación previsto para la plataforma logística junto con las y los profesionales. En gobernanza, fortalecimiento del servicio de atención a pacientes y usuarias. Creemos que el camino que hemos recorrido hasta hoy ha dado sus frutos, es válido y sobre todo debería de servir al Gobierno para aprender de sus errores. El Gobierno y el Departamento de Salud tienen mucho margen de mejora y harían bien en propiciar a través de la autocrítica. Creemos que gestionar los acuerdos y desacuerdos no es solo un deber, sino que es una obligación y en ese sentido, pues desde EH Bildu vamos a actuar con responsabilidad, sin priorizar la foto ni pretender cerrar en falso los debates y tomando las decisiones que se tienen que tomar para fortalecer el sistema público de salud y revertir la situación de Osakidetza. Y lo haremos en todos los foros que haya, tanto en la Mesa de Salud como en el Parlamento, ya que nuestro compromiso es con la ciudadanía vasca y con el sistema público de salud, con una Osakidetza pública.
Eta hori da, esateko geneukana, ez dakit galderarik edo daukazuen. Haupa, bida, egunon, azaldu moduan zuek itunari ezezkoa eman diozuen arren, eztabaidatzeko mantentzezaretik oraindik laugarren fasean, ez dakit badakizuen laugarren fase hori noiz ekingo diozuen, zenbaitek apirilaren 7 ere aipatu dute. Bai, ez naiz ausartzen esatera, oraindik ez daukagu plangintza zehatz bat, ez daukagu lan planteamentu bat, eta nola ikusi dugun prozesu osoan zehar, gabezia handitako bat izan dan, ez? Planifikazioa, metodologia, epeak, ez naiz ausartzen erantzun bat ematera, eta egia esan ere ez dakit nola plantatuko duten, baina guk bai, espero dugu, aipatu dudan bezala, eta aurreko agerraldietan aipatu dudan bezala, gobernuak akatzetatik ikastea eta ikusi diren gabezi guzti horiek lan prozesua maigardentasunari dagokionean, metodologiari dagokionean eta gobernuaren eskuartzei dagokionean, plantamentu etorri daiteken plantamentu horretan hori guztia zuzentzea. Oraindik laugarren fase horretan zer aldatu badela esango zenukete, oraindik aldatzeko tarte handia dago? Bueno, ikusiko dugu zeinen plantamentua. Orain suposatzen dana, batez ere da, akordio batzuk ditugu, desadostasun batzuk ditugu, ikusi beharko da hori nola gestionatzen den. Guk espero dugu baliatzea ere publiko-pribatuan dauden desadostasun horiek, lantzeko, batez ere sistema publikoa indartzeko, baina hor ere adierazle batzuk ditugu, bai? Eta adierazle horiei jarraipena egitea, izango da ere prozesu honen zeregin nagusia. Ze orain gobernuak dokumentu hauek baditu, gobernuaren zeregina da implementatzea, eta hor ikusi beharko dugu, ea paper utz baten geratzen den, ez den geratzen, zer gertatzen den. Da pentsatzen dugu laugarren faseak guzti horretarako balio beharko lukela. Mila esker. Galdera bat bakarrik besterik ez, aipatu duzun adierazle horien inguruan, privatizazioaren inguruan, zenbateraino ematen zaion portzentaje sinesgarritasuna, eta ea laugarren fase horretan zenbateraino daukatzen baita ere itxaropena, ez den gehiagora jungo duz. Bai, ikusi lehenengo hori ez, portzentai hori nundik atera den. Orain hori guztia aztertu beharko da, eta ikusi beharko da benetan portzentai erreala zein den. Baina portzentai horretatik haratago guretzator gakoa da egiturazko zerbitzuak direnak eta zerbitzu kritikoak direnak, eta orain gestio pribatuan daudenak, horiek itzularaztea. Egia da hori ez dela jaso dokumentuetan, baina, benetan helburua baldin bada sistema publikoa indartzea, guk indarra egingo dugu, behin analisi hori egiten denetik, zerbitzu oinarrizkoak diren, funtsezkoak diren eta egiturazkoak diren horiek publifikatzeko. Adibidez, hor ditugu emergentzien erakunde sanitario integratua, ambulantziak. Beraiek iragarri zuten Tolosakoa, Elgoibarkoa eta Donostiko medikalizatuak publifikatuko zituztela 2026an. Baina hor baditugu ere, horiek publifikatuta emergentzietan beste ambulantzia batzuk ere, oinarrizko eta funtsezkoak direnak, zerbitzu kritikoak direnak, orduan guk hor lan egingo dugu, edo beste hainbat elementutan, izan daitezkenak adibidez, hemen Gipuzkoan daukagu bihotz kirurgia privatizatuta, esien artean desberdintasunak daude, hor daukagu Tolosaldeko erakunde sanitario integratua. Orduan guk eremu horretan indarra egingo dugu, bultza egingo dugu, privatizatuta dauden eta egiturazkoak diren zerbitzu horiek publifikatzeko. Ikusiko dugu lan horiek zer ematen duten. Hausnarketa berau gaztelaniaz egiterik bai, aplikaziorik bai, mesedez, egiteko. Vale. Para empezar, tendremos que ver cuál es el plan o las intenciones o la voluntad política que tiene el gobierno con los trabajos realizados, ¿vale? Aquí hay unos acuerdos, hay unos desacuerdos y, como he dicho anteriormente, hay un margen de mejora considerable. En ese sentido, el gobierno, nos desconocemos qué plan va a traer en esta cuarta fase, cuáles van a ser sus prioridades. A nuestro entender, una de las prioridades tiene que ser internalizar, publificar esos servicios que son estructurales, críticos, que generan inequidades entre organizaciones sanitarias integradas en la población, como pueden ser
la OSI Tolosaldea, o por ejemplo la OSI de emergencias. Ellos en su día ya anunciaron que iban a publicar las medicalizadas del Goibar, Tolosa y Donosti. Esas son una parte de emergencias, pero luego tenemos otras ambulancias también que participan de esa asistencia urgente, que a nuestro entender que son servicios estructurales y críticos y que no pueden estar en manos privadas. Por ejemplo, tenemos también la cirugía cardíaca, que no se entiende que la población guipuzcoana la cirugía cardíaca tenga privatizada, ¿no? Entonces, vemos que, bueno, a todos esos temas que consideramos que son fundamentales, prioritarios, hay que abordarlos, que no vale únicamente con inventariar o analizar. Si queremos verdaderamente, y si el Gobierno tiene una voluntad de fortalecer el sistema público de salud y Osakidetza, pues va a ser imprescindible abordar todo el tema de la privatización, sea cual sea el porcentaje. Vale, eskerrik asko.